Konpromisoa, ilusioa. Eta proiektua dugulako. Algorta. Andramari. Ezetasuna. No queremos cerrar la persiana. Kirola denontzat eskuragarri. Por un Getxo sin exclusión social. Kulturgintza bultzatuko dugu. Oikosa. Erromo. Aiboa. Por un Getxo multicultural e integrador. Getxo, harrera, herria. Pensionistak aurrera. Getxon ere euskaraz bizi nahi dugu. Les queremos en casa. Lur barik arnazik ez. Santana. Areta. Ortuzar. Por un Getxo feminista. No a las imposiciones al barrio de Roma. Lurratik bizipoza lortzen. Erroman lan eta bizi nahi dugu. Eta algortan bebai. Ondo kudeatzen badakigulako. Porque participar es decidir. Maiatzaren 26an, bozkatu EH Bildu.